Zirkularrak erakusketan daukagun produktua da AZI funda, dela ordenagailuntzarako diseinatuta daukagun funda bat, non material printzipala da poliester fibraz egindako oihal bat. Produktua iaia egunean monomateriala da, ekodiseinaturik dago, ondoren berziklagarria izateko produktua. Ekomodoko sortzaileok Andoaingo Ekorrek enpresan lana egiten genuen eta Ekorrek enpresan berziklatzen dira plastikozko botilak. Fibra de poliestereko ari bat egiten da Andoaingo fabrika honetan eta 2019an diseinatu genuen AZI funda eta merkaturatu genuen produktu hau. Eta lehenengo egunetik saltzen hasi ginen produktu hau eta gaur egun baita ere gure produktu salduenetarikoa da. Eta da produktu bat hasiera-hasieratik sortu genuna, gure diseinu edo estetika asko definitzen duena eta zirkularrak esposizioan daukago eredu bezala. Eta Ekomodo da marka bat, produktu berziklatuak egiten ditugunak. Egunerokotasunean erabiltzen ditugun produktuak diseinatu eta garatzen ditugu material berziklatuetatik. 55 produktu inguru sortu ditugu eta material desberdinak erabiltzen ditugu produktu hauek garatzen. Poliester berziklatua, poliamida berziklatua, Errenteriko, Irungo, Madrilgo edo Bilboko tailer sozialetan daude egina produktu hauek. Eta gaur egun ari gara Ekomodo konpetitiboago egiten saiatzen, bezero gehiago lortzen, produktu gehiago lortzen, eta horren helburua da pixkanaka enpresaren aktibitatea konsolidatzea.